fastidiarse. Stop, stop. Nien aukizan zankadila jarri diana. Ez, hau txu galdutu. Nor jarri dio zankadila txini? Baina, Birri, Txiribiton, mesedez, Txiribiton, baina nik zaharra jo egin diat beti nirekin sartzeko. Lehen kolpea horren bestea, atzo bestea beti. Ze arraio gertatzen zaizu horren, Birri, eta Txiribiton. Txiribitonetik erru guztia. Baie, Txiribiton! Esango dira. Gauza kaseratik, mesedez. Nola teakean Txibiton da bio? Bai. Joan gaitu pasio kosko bat ematez, da? Ara ziondo. Eta oso ofenditako barraka bat, ez da? Bai. Eta zeok zea, eltzea puskatzeko modukoa. Behiak itxita, pam! Eta eltzea puskatu egin behar da. Bai, zi. Eta eltzea puskatzen duenak, ba horre doka, sari berezia. Pontxe, eta? Eltzea zegoen guztia, regalizak, txikleak, goxokiak, kromoak, dena bera entzat. Bai, eta ze gertatu da? Eta Txibito esan zia, nik esan zia, Txibiton, bera barraka, ingo aldeu, eta joan gaituk, eta nik eman zioat, bast! Nire eltzeari, eta ez dian puskatu. Poto egin du beraz, poto. Eta Txibitonek hartuek eta, plast! Eta beria puskatu dik. Ara, ia bazle. Eta barruan zegoen guztia, txikleak, goxokiak, karameluak, regalizak, baita kromoak ere, dena jandik. Eta zer? Hori ez daula bateri ondo? Ez, egia esan kromoak ez dira jateko, Txiribiton. Ez. Erdiba nahi behar genian. Baina zergatik berak apurtu duta? Nik ikusi dudalako eta zaitxi bat. Txibiton ingo aldeu, beraz? Bien artean. Bai. Erdiba nahi behar genuela, bai. Birri eta. Erdiba nahi behar genuen. Nork esan du eze. Mirri eta Txiribiton, meserez. Begira, ez gaude azarretzeko bolaran. Honena, hau izango da, begira. Nik ekarri duan traste hau. Zaude. Txekarri behar du. Ara, barraketan ikusi duzuen hori... Tankera honetako altzen. Iguala izue. Bai hola ez. Mira, Guardia Zibilen txapela berria. Bai. Mirri eta Txiribiton. Hartu bakoitza bere makina. Ikusi duzuen barraka tankera honetakoa zen beraz, ezta? Mirri, zigarroa eretzea ez da bate gauza ona eta gutxiago hemen hainbeste jenderen aurrean. Musika jotzea noizpinka ere ez da ona izaten. Mirri eta Txiribiton! Mirri, Txiribiton! Tira. Txiribiton! Mirri eta Txiribiton, egingo didazue kaso behingoatik? Bai. Ondo da. Aukera zazue norberak bere txarroa. Hau
Berdea. Beraz, berdea da Mirrirena, Bai. gorria Txiribitonena. Ondo da. Orainik begiak estaliko dizkizuet, eta zuek begiak estalik da noski apurtu beharko duzen horrea bere txarroa. Nork egingo du lehenengo froga? Beti, Mirri! Mirri beti endabezikoa, Mirri beti aurrekoa! Txiribiton, utzi dezaiogun Mirriri, utzi dezaiogun. Mirri, orain begiak estaliko dizkiot, beraz? Zerbait ikusten? Bateix. Zenbat behatik jarri dizkietin aurrean? Estia bate behetzik uste. Bengo batik asmatu egin du, ator. Jarri hemen aurrean, Mai, hemen daukat ire txarroa. pixot. Konforme? Mai. Nik hiru esateanik apurtu dezake. Aita Jaime, Aita Jaime. Mirri! Prest! Bai, prest. Ea ba! Bat! Bi! Ta hiru! Mirrik poto egin du, beraz denok. Poto! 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 Abaye, ni potxo, Ni potxo, Ba zuek, xapoto. Tira, ez da zarretu. Orain Txiribitonen txanda. Txiribiton ez tali ondo begiak. Zerbait ikusten duen? Ondo ez tali. Zenbat behaz jarri dizkiet aurrean? Honek ez da zer ikusten. Etorri. Ator hemendik. Ator. Geldi. Hemen daukak ire txarroa. Konforme? Nik hiru esatean apurtu, Ago, Txiribiton. Bat! Bi! Ta hiru! Poto! Ez. Txiribitonek ez du poto egin. Txiribiton, popotamo. Mirri, Txiribiton, mesedez. Begira, banaka eginda ez dago soluziorik, beraz, etorri zaitezte, norbera jarri dadila bere txarroaren aurrean, itxi begiak, estali begiak, mesedez. Estali begiak, ago, Txiribiton, hemen daukak ire txarroa, hemen daukak irea, Mirri, nik hiru esatean apurtu. Ados, zaudete hor, bat, bi, ta hiru! Txiribitonek apurtu du, Txiribiton irabazlea! Zer, Mirri? Gezurra! Baina... Bai! Itxan! Ea zer dioen, zaude. Txiribitonen puskatu dik, baina Mirrirena puskatu dik berdea, beraz, Mirri txapeldo! Eskerrik asko, hautsak, eskerrik asko! Begira, Mirri, kartzak, Txiribitonek eta nik zera erabaki dugu. Ia izela garailea, ia izela irabazlea. Beraz, irabazle batek sari bat merezi du. Bai, sari bat. Txiribiton joan da, ire sariaren bila, Mirri. Eta ze sari klase da hori? Sorpresa txiki bat. Ui, sorpresak ikaragarri gustatzen zaizkit. Ara, sorpresa izan da gainera, itxi begiak, Mirri. Itxi begiak, ekarri Txiribiton, pista txiki bat emango diat, Mirri, da jaskera bat. Jaskera bat? Jaskera bat, bai, jantzi beharra dago. Azken modakoa dago? Bai, ez da urtsuak. Modakoa. Aitzak irikiko ditu begiak? Ez dugu oraindik amaitu. Begira ze polita. Orain, eskuineko eskuan onoko hau etxi beharra dago, ezkerrean hori. Eta nahi duanean orain, zabaldu begiak, Mirri. Bat. Bi. Aitzak txirri, baina ze sari klase dago? Oso erreza da, Mirri. Ez alduki puskatu txarroa. Bai, netxatu. Bai, txarroa apurtu danez eta lur guztia zikindu duanez, zea proposago lurra garbitzeko, onoko hau baino? Baina, entzula duzue.
gauza bat txirri. Zer? Txarroa garbituko dira. Ba, hori behar dugu, noski? Baina badakit ze txarro. Ze txarro, apurtu dana. Ez, ire txarro, aire buruzikin Nirea! hori txarro, aire txarantxe ikusi. Ez birri, kosta, Ba, hori onbo, xolo tonto ikusiko du. Artista gutxi ikusi dizkia Txiribiton. Hau trebezia honelako poto hori pikutera botatzen. Txalo haundi bat merezi du beretan Txiribitonek.